Chico Palada, primeras paladas de las dos primeras tripulaciones de esta Liga ET, de esta bandera Ayuntamiento de Sestao. Hernani, lehendabiziko kaletik, Portugalete bigarren kaletik horrari diran eskak. Lehendabiziko paladak ematen, lehendabiziko txanda burutzen. Eta 20 segundo pasatu direla, baleko estropada. Esan dakoa, lehendabiziko txanda hontan Hernani eta Portugaletean aritzen ari dira, baina bigarren txandan Deusto Ondarru eta Izuntzaren txanda izango da, eta hirugarren txandan Hondarribia, Zaraut eta Red Elektrika Kaiku arituko dira. Hemen ditugu Hernaniko neskak hurbiltzen. Aquí tenemos los últimos metros de las chicas de Hernani. Michelena mekanizatuak. Azkenengo paradak, azkenengo esfortzua, hortzak eskutzen nahi dian eskak. Hemen digitxira, bukatuko abela txalobero bat. Hernani Michelena mekanizatuen neskentzat. Helmu garatzen ari diren momentuan. Hor ditugu. Venga, eta jarrieraren azkenengo metroak be momentu hontan burutzen ari dian eskak. Gaurko ariketa ez da harina, haizea kontra da benean, gogorra suertatzen zaielako. Baina hemen ari dira, jota fuego ari dira, jarrierako neskak ere bai. A últimos metros para Portugalete, un fuerte aplauso también para ellas. Hemen jarriera helmu garatzen. Hemen ditugu txalobero bat haientzako. Hor dago. Hor daude Deusto Ondarroa eta Izuntza. Venga, baleko estropada 20 segundu pasatu dire beraz. Baleko estropada badugu abian, bigarren txanda. Deusto Ondarru eta Izuntza horrari dira. Nor baino nol, lehendabiziko palada que ematen ya están dando las primeras paladas las chicas de Deusto Ondarru y de Izuntza en esta segunda tanda. Después de solucionar los problemas que había con las balizas exteriores, ya están
presente izan behar dabe Hernaniren denbora, ze momentuz tiaboan denborarik azkarrena izan dalako. Ikusten duzuen bezala, estropada burua Izuntxalek nortik gautxo, helmugarako bidean dagola, eta pixka bat atzeago Deusto eta Ondarru eta Deusto ari dira lehiatzen, ia nor izango dan bigarrena, eta beti presente izanez Hernaniren denbora. Bueno, ya está aquí, Izuntxalek nortik gautxo. Azkenengo paladak Izuntxarentzat. Hor daude neskak. Ikusiko zein dan markatuko aben denbora, bitartean helmugaratzen ari dire. Hor ditu. Eta ikusten duzuen bezala, Deusto eta Ondarro ari dira lehiatzen azkenengo metrotan ere, ia norre izango dan azkarrena haien artean. Deusto izango delakoan ematen do. Y llegando a línea de meta, Deusto, muy seguida de Ondarroa. Ahí tenemos a las tomateras llegando en primer lugar. Y ahora es Ondarroa, beraz, bigarren txandako. Hor ditugu, Hondarribi, Zarautz eta Kaiku. Nor baino nor aritzen ari dira. Hirugarren txanda, orezko txanda. Venga, eta baleko estropada, 20 segundu pasa, ostean baleko estropada bada, beraz. Hor, baditxugu lanean, Hondarribia, Zarautz eta Kaiku. Hirugarren txanda hontan, eta bitartean ikusten duzuen, eguraldia kaskatzen ari zaigu. Venga, azkenengo txampako hiru ontziak hurbiltzen ari dira helmuga puntu honetaraino. Gogoratu txanda hontan, Ziaboan azkarrena Kaiku zala, horren ostean Zarautz eta Hondarribia, baina ikusiko zer gertatzen dan azkenengo luze hontan. Ikusiko dugu, zer gertatzen dan. Baina bitartean hor jota fuego ari dira neskak lehiatzen. Kaiku, Zarautz eta Hondarribia hor ari dira lehiatzen. Venga, txalo, zaparrada handi bat guztiontzat eta Kaikutarrok nola ez, haupa Kaiku behin da berriro. Neske jaso dezaten. Venga, ya tenemos el tiempo a batir. Recordar que es el de Izuntza, 11 minutos 32 segundos 31 centésimas. Eta bitartean hemen ditugu Kaiku, Hondarribia eta Zarautz ematen du hori dala. Ordena es, parece que el orden es Kaiku, Hondarribia y Zarautz, pero todavía quedan paladas que dar.
Venga, hemen ditugu Gaikutarrak, Hondarribitarrak eta Zarauztarrak, txalo bere bat guztion txatorren mugaratzen ari direlako, Kaiku, Hondarribia. Eta orain, enbata Zarauzko enbata.